Kaixo denoi eta ongi etorria Txoriene sasoi honean saiora. Arratsaldean Jaione. Baita zuri ere. Gaurko menu gustokoa. Ola bote prontoan osagaiak ikusita, agian bai, ziurrenik bai. Bai, seguro baietz. Eta, bueno, gaurko errezeta eta gaurko bideoak. Gaur arraun kontua egarriko izkizuegu, Hernani aldetik. Eta errezeta, bueno, errezeta hau prestatzeko ja urrutiago joan behar gara. Asi aldera joango gara, eta prestatuko duena tendon deitzen da. Hau da, tempura arroz gainean. Oinarria, arroz bat ingo du. Japoniarrek egiten duten moduan, aurrena garbituko dugu ondo, gero utziko dugu hor pixkat, behin garbituta 10 bat minutu ondo ura erortzen. Hori ez dut ulertzen zeatik egiten dute. Osea, garbitzen dute ondo arroza, ondo garbitu, gero iragazten usten dute 15 bat minutu, eta gero jarriko dugu urarekin, ez? Hemen daude 150 gramo arroza eta 215 ura. Eta gero beratzen jarriko dugu urarekin. Beste ordu erdi behar da. Bueno, pixka gutxixo utziko dugu. Orduan, lehengo iragazten utzi eta ero... Bueno, beraiek sukaldaritzan eta holako kontuetaz norbait badaki Japoniarra dakite eta guk kasu ingo dio. Orduan, esan dakoa, ikusiko duzu, gaina prozedura guztia ikusiko duzu. Eta gero behin, beratzen utzita gero, ingo duna egosi. Urrotzetik hasita, bueno, behin baino gehiagotan indu, baina bakizue. Zu ertainean jarriko dugu, irakiten den, hasten den momentutik, hartu, 5 minutu utziko du pixkat zu ertainean, eta gero, beste 10 minutu, zu gutxienengoan, batean jarriko du. Tapa inoiz ez du galtzatuko, honek tapa honen lurrune galtzen du. Eta ez duguna nahi, da lurrune galtzea zer. Ze lurrunetan egoziko da. Orduan hemen txotx bat sartuko diogu, lurrunik ez galtzeko, eta 15 minutu eta gero, guztira, itzali eta utziko dugu hor beste 10 minutu. Eta hori izango da oinarria. Zer eramango du gainera? Bustiko dugu saltza batekin. Saltza honek eramango du litro erdi, 400 bat mililitro ura, azukrea biko jaraka da, mirin ardoa, ardo zuri bat, bere egolan gozo aldera botatakoa da, 100 gramo, gero soja saltza 100 gramo, eta hau da, nola esango dizu, beraien, hemengo pastillak, hemen dauzkeunak zapore altzatzeko. Konzentratuak, baina, bueno, hau da katxubutzi deitzen da, eta hau da atun lehorra. Atun lehorrakin egiten da, hau da dasiaren oinarria, beraien saltza gehienen oinarria hau da. Eta zer da, atun lehorra, besterik ez dauka. Hau dena jarriko dugu lapiko batean, 5 bat minutu irakiten utziko du, azukarrea ondo disolbatu arte, zapore guztiak ondo nahaztu arte, eta hori saltza izango da. Eta tempura bat ingo du, tempura egiteko, 75 gramo irin, gari irin normal, 75 gramo ura eta arrautza bat. Ura hotza egotea garrantzitsua da, gero hemen isotze atal bat sartuko du. Ur pixkak kendu eta isotze atal bat. Eta hori, ondo naziko dugu, eta hortik pasatuko dugu, kasu hontan guk pipermorroa erdiero holan ataletan sartuko dugu, gero alberginia zati batzuk, kuiatxoa eta otarraizka batzuk. Baina sartu alduzu tempuran nahi duzuena. Orduan, izango dana katillu bat arrozarekin, pixka saltzarekin, tempurak gainean, eta hor nori algabe pixkat, hemen daukadala. Nori alga fin moztuko du, eta gainetik holan persia izango zen bezala botako diogu, horre bere zaporea eta gehituko dio, eta bueno, plater osasuntxu bat, oso goxoa, nik Japoniatik datorren dena maite dut, eta zuek errezeta probatzen baduzu etxean ere, seguru baietz. Horiek esan da, arroza garbitzera noa. Eta horrek bere prozedura dauka. Uretan sartu eta eskuekin igurtzi pixkatu lan. Eta ikusiko zuen hasieran ura aterako dela zuri aldera eta garbi atera arte horri biliko naiz. Buelta eskazuk ematen, da ura aldatzen, da... Bueno, zigorren azalpenen artean hitz hauek joan dira, sukaldari famatuak edo ospetsuak edo jakidunak norbait balden bada mundu mailan hori japoniarra dela, ezta? Edo japoniarrak direla kasu honetan. Hor guztuak dago dian. Nik esango nuke beraien sukaldaritzaren ingurun edo beraien gastronomian oinarrituta. Hor bai, hori da. Bai, baina lan egiteko moduan sukaldean ere. Nik miresten dudana, gustatu alzaizu beraien sukaldaritza, bai ero ez. Baina nola lan egiten duten, ze profesionala, ze garbiak, nola behiratzen duten dana milimetroa, kasualidadik ez da, emate izute errezeta bat, eta beti hortik atarako dizkizu, 24, ez dakit bolatxo olakoa, beti 20 neurriak gainera dira, neurriekin oso zehatza dira, eta gaina zenbakiekin ere, hor, bueno, neukan legun bat niko olako gauzetan ibiltzen zara ikertzen,
eta esaten, paketeetan 24 etortzen dira. Errezetan 24 bateatzen dira, eta holako detaile txikirik. Bueno, detaile txiki horiek, txiki eta txiki zeozer handi egiten du, eta hori baldin bada zeozer ere, hoxe da, disiplina. Agian, beraien gastronomia disiplina gisa ere orokortu genezake edo hartu genezake. Dena den, bada, beraien sukaldaritzan tipikoenetako bat, eta benetan artistak eta maisuak direnak prestatzen, eta hori jaki hori tempura da. Baina, hemen esan genezake eta aldarrikatu genezake ez dela beraiena jatorriz, baizik eta, antza Portugaldarrak bertara eramandakoa omen da, misiolari garai batean, 16. mende inguru horretan edo. Hori bai, Portugaldar misiolariek bertara eraman bazuten eraman, bertan gelditu zen, eta nik esango nuke igual, edo esan genezake mendik ere, beraiek agian, beraien ganatu eta hobetu intzutela. Hobetu, Zergatik, beraien tempura iteko sistema edo era delako alde batetik arrautzak txotxekin irabiatzea. Eta ez due asko irabiatzen. Irina ere gutxi, ez olako pinportakin eta usten dute. Hori da. Horrez esan nahi duen, disiplina guzti horren barrun ere sekretu daudela. Bueno, sekreturik ez daukatenak Hernaniko Arraun elkartekoa dira, eta bertara gerturatu ginen, da begira, zer ikusi genuen. Sasoi honean egoteko elikadura egokia eta jardura fisikoa erokirola nahi eta nahi eskoa dira. Zu jai hone, harri jasotzaileak ekarri zenizkigun eta nik gaur beste euskal kirol bat ekarriko dizuet. Top arraun, sartu tatera, denok batera, top. Asierrokon, arratzaldeon. Haupa, zigo, ze moduz? Ondo. Aurkezpena egin dut, arraunan inguruan itzin behar nuela, eta hemen hago, Hernaniko Arraun elkarte aurrean. Hernanik ez dauka itxasorik. Ez, pizkatu urruti dago hemendik, baina bueno. Eta noiztik dauka, noiz sortu zen elkarte hau? Pues, 1974 sortu zuen taldea, hasieran batelekin, gero trainerilla, eta ja trainera egin zuten, 1971 lehen estropada Kontxan jogatu zuten. Kontxan egon da Hernani? Bai. Eta ze moduz, bauka emaitza honik gero... Uste duke hasieran, laugarren postuan daukagu Kontxan, mutil traineran. Eta nesketan begon ziren, ez? Duela urte batzuk, Hernani? Ere, 2016an, eta mazazpian ere Kontxa jota zuten, eta gero gongea urte batzuk nesken trainera gabe, eta aurten ja lortu dugu, eta aurten udan berriro egongo geha. Bai, ez? Eta meritu daukazu, entrenatu egiten duzu hemen errekan, ez? Eta ero itxasora ere juten zarete, o nola... Bai, bote txikiak hemen herri-joan egiten dugu, eta gero trainera hartzen dugu remolke, kotxea, eta pasaia juten geha. Hemen ari gara, trainera, batelak, hobena da, barrura jutea eta hauek ezagutzea, ez da? Bauzkazu. Perfecto, guazen barrura. Guazen barrura. Bueno, hasierren argibideak entzun ondoren, hemen, ja, garbi-garbia daukagu gura eta esandakoa. Oin ingo duna da, iragazi, eta hemen utziko dugu, beste 10 minutu, pausatzen. Beraiek ordu erdi esaten dutela, eta ero berriro ordu erdi, baina, erreste aldera, eta seguruenik gure moko finak zuten aberituko. Takit. Hau hor, utziko du pausatzen, eta saltza egiten jarriko du, eta gainerako prestaketak egiten junga, piperrak eta garbituko ditugu, ataletan atera, gero tarrainzak garbitu, ez dauka... badauka, gaion ez dut, badauka bere misterio. Noski baiet. Osagai guztia lehengo, ura, barrura, azukrea, txuria erabiltzen dute normalean, Guk hemen, panela, ni panela gustatzen. Panela daukat, panela biko hiaraka da, 100 gramo. Soja saltza, hemen daukazu saltza, egun batzuetarako, Hau gero, oskailuan gorde, eta erabili behar duzuenean. Mirin, ardo zuria,
ardo zuri hau kozinatzeko, ni autu zitzaidan, gaina abixatu zidan sukaldari jama, hori ez da erateko, ez probatu, Bai, usein nuenik, ez? Mirrinarekin. Pentsatuz gaina, dastatu izan tekotan ere poliki dastatuko zenuela edo. Kopa, pixkatu lan prup, eta lodilla da, eta... Ez da erateko. Afloja todo. Vale. Eta gure atun lehorra. Bat, bai, bat botako diot, gero ikusiko dut. Ez dakidanez, nire japonierra pixkat oxidauta daukat. Eta ez dakit zenbat sobre batek zenbaterako balio dira. Orduan, espada, hau benetan fuertia da. Kontzentratua. Bai, eta aukera nolako gauzak ez dakigunean, hobeto pixkanaka jun nazten, eta gero ikusten bago gehiago behar duela bota, baina bi hasieran, ze gero soja saltza merke ez da. Mirina ez da ere, eta gero hau dana, geratzea esertako balioztuela, hori iztugu nahi. Eta hau, martxan daun bitaten, botarrizka bitu. Perfecto. Bueno, disiplinatik disiplinara. Kasu honetan, misiolari haue Japoniara eramandakoa. Baraualdia ez baina vigilia kasu honetan badakizue, edo esan izan da ez, erlijio bakoitzak, otorduarekin penitentzia bat edo baduela, abstinentziaren bat ere bai, hori ere disiplinatzat hartu daiteke. Eta kasu honetan, misiolari hauek, Japoniara iritsitakoan, bai barazkiak, bai arrainak eta, horrelako ore batekin bilduta jateko ohiture zuen vigilia garaien. Horti dator, tempura hitza, tempora at quadragesimaetik, tempura, horretara bilakatu zela. Zer gehiago aipatzeko, esan duen bezala, bestelako erlijioetan ere ematen dela, adibidez ez vigilia, baina bai baraualdia. Eta baraualdi hauek, egun batekoak, ordu batzutakoak izan daitezke, eta hemen aipatze aldera, baten bat aipatze aldera, musulmanen ramadanean adibidez, egunekoa dauda, eguzkia ateratzen denetik, eguzkia sartzen den artekoa. Judutarren Yom Kippur ospakizuna aldiz, 24 ordukoa da, eta bertan elikagairik ez ahoratzeaz edo jateaz gain, adibidez, debekatuta lau lan aitea, debekatuta dao norberaren garbiketa, lurrinak eta botatzea, eta bar. Horreraino, hau azken finean oinordetzen hartutakoa da erlijioaren bide hortatik. Baina gaur egun lehenengoan, azpimarratuko, lehenengo munduan, bada beste joera eta beste korronte bat baraualdiarekin lotuta, eta kasu hontan deitzen zaiona da aldizkako baraua. Hau norberak bere aburuz, bere buruari ematen dion elikadura estilo bat da. Hori modan dago, ez? Oso modan dago, bai. Horre baraurik? 16 ustez, bai. 16 ordu... Goiz beha faldu eta ane duzuenean. Hori, zure ordu hori, 16 orduko tarte hori, norberak nik uste erabakitzen dula noiz, edo bestela noski, hemen aldarrikatze aldera eta oso gauza garrantzitsu bat. Guk ez dugu esango hori txarra denik edo ona denik. Norberak berak erabakitzen du hori bai beti ere profesional baten edo aditu baten eskutan jarriz gero. Hortik jarraiki bakoitza librea da nahi duen nahiteko. Beraz, profesional horren edo aditu horren gomendion arabera, berak bere ordutegi eukiko du, hori praktikatzen duenak. Zer esango duen honen ingurun, zergatik da hon puri-purin? Hemen irakurringoet. Dirudienez, azterlan batzuen arabera, praktika hau bizitza luzearekin lotzen da, batipat, barauak balio ez diguten sustantzia batzuk ezabatzeko eta birziklatzeko aukera ematen digutelako. Antza, baraualdian, ibilbide metaboliko batzuk aktibatzen dira, gure organismoatik bertatik, ondakin batzuk, kanporatzeko edo kentzeko. Orduan, hortan datza. Eta hor egiten da, egunero, urteko epe jakin batzuetan, nola egiten da? Hori galdera ona da. Zertarako nahi dezu hasteko hau? Zertarako nahi dezu hau? Batzuk bizi estilo bezala, baten bat bada, tartean celebritiren bat. Gero beste bat bada adibidez, momentu edo puntu jakin batean bere osasunari laguntzeko garbiketa horrekin praktikan jarri dezakena tarte txiki baten, hilabete bat 2, 3, ez dakit. Orduan, hor esan bezala mundu ere edo esparrue zabala da, baina beti informatu. Ze hori Silvanakin da hemen, berak aipatzen zituen eta bultzatzen zituen, tartekako baraualdia, garbiketak eta iteko, eta baina beti, jaionek esan dakoa, kontrol batekin, profesional baten eskuetan jarrita, eta ez edo nola, ze aldara normalean nolako
ja, barabaldi potenteak esaten du ezer gabekoak, zemen azkenean ordu batzuetan jaten duzu. Atxedenakin, lasai egoteakin, ze jendeak ikusten dituzu olakoak egiten dituztela, baina gero lanera joan, gero kirola, gero familia, eta azkenean, gorputza ditutea. Horrek, Zuk praktikatu duzu hau? Nik ez dara, orduan gu hemen testigantza emateko prestez gaude. Beraz, honena testigantza horiek jasotzeko zuek adibidez hau, elikadura hau baldin badara mazu, idatzitxorine albildua puntu eusera, eta esai guzuez zein den zentzua, eta beste alde batetik zer sentitzen den. Eta nik gure elikaduran ez dudan nahi, da gure otarrizka hauen estea. Eta hortarako, zeiten dugu, txotx bat hemen sartu, eta tira, eta gora. Eta zuek hau ikasita, guk ikasiko du, Maialen eta Araitzen eskutik ze traineru mota dauden ikustera joango gara. Araiz, Maialen, hasierrek zuei pasatu dizuen marroia, niri erakusteko ze ezberdintasun dauden txalupa ezberdinen artean. Hasi. Daude lau mota eta hor daudenak dia batelak, eta dia lau arraunlari aldia lajuen egozen posiziotan, baina bi bandako itzean eta gero patroia jutea. Gio dago tenerilla, dala 6 pertsonena gehi patroia. 6 patroia, bale. Eta 3 banda dako itzean. Bale, nirua. Gero, hurrengoa? Gio dago jauta. Jauta? Hori ez dut esan zenik. Da 8 pertsonena, gehi patroia. Gehi patroia. Osa, handitzen guai, bizkanaga handitzen. Eta azken aia izan zen traineru. Hoi da, ez da unena arraun mundun, eta juteia 13 pertsona probak inkontatuta gehi patroi bat. Eta denboraldia gainera, hasieran traineruak ez dira ikusten. Osa, nola izaten da, denboraldia zuena nola aztea? Batelekin hasi, hori da? Neguan aztea batelekin. Hoi da. Eta udan trainero. Hoi da. Zuek traineruan egiltzen zate baita, ja? Goendik ez. Eta gogorik bai? Bai. Eta kontxara juteko? Pilo bat. Bai? Ametsa. Hemen herri joan gora eta bere ibiltzeak inekua ez? Guztua, baina... Hoi da. Leku txikia baina polikiarra nahiteko. Haze etorkizuneko bi kirolari eta bi aurkezle esango nuke. Aurkezle. Bi horiek ez di galduko. Sartu ginen da aurrena hasierrek azaldu behar zizkiru ze traineru eta gubak, hau da ez da izar. Venga. Zu azteza zurekin da ni honekin da ni bestekin da ni. Tita, hola, adostu zuten dana eta... Mira, neskal gaur, Sobran nao, ez? Bai, hola. Impresionante esaten dena. Hemen aurratu zerbait. Jarri dugu ja, uretan, arroza, beratzen hemen. Utziko pixkat, nik hau prestatu bitartean. Eta nik, holakoetan, politak geratzen da, otarrenska osorik luzetara ikustea, ez? Okertuta ez, bestela bildu iten da. Horretako, hemen, zabelaldean, holako mosketa batzuk ingo izkigu, mosketa txiki batzuk, eta horrekin lortuko duna da, artez geratzea. Hori da besterik, ez? Batzuk egiten diotena, txotx bat sartzen diote, nahi duzuna txotxa, ero bestela, holako mosketa txiki batzuk egin da, listo. Hau presto dongo zen, eta falta zait, irin pixkatek hartzea, ze tempuratik egingo duena, lehenko irinetik pasa, eta tempura sartuko ditut. Baina, hori gero, hori denbora badukago. Nahi badezu ekarriko izut, eh? Badukago denbora. Bideoak eta bauzkago, ez horrein kontua bauzkago, arraunes dartean. Hau listo. Bestelako kontuk emene baditxunez, bitxikeria badakarkizu, Bota. Erlijiok eta kultura gure elikaduran izan duen edo, oandikenen ikuste jarraitzen duela, olako eragin bat edo aztarna bat utzi dula, gastronomian batipat, horrekin lotuta tabuak daude, janariarekin tabuak. Badaude kultura batzuetan eta herrialde batzuetan jaten dien gauz batzuk, beste herrialdean adibidez esaten dela aiama. Zen hori bururatu zaio edo hori ezin daian edo bekatua da hori jatea. Orduan, zerrendatxo bat ekarri dizuegu. Azteko adibidez, igela. Igela tabua nun da edo ez da jaten edo ez da onartuta adibidez estatu batuetan eta erresuma batuan. Aldiz, Frantzian, Italian, Espainian, Argentinan, Bolivian, Mexikon eta Asian jaten da. Hemen aipatu behar, igelankak jaten diela
Bai, gelditen da, hori denbora neukan sartu da. Hoi da, igelan partea jaten dena, edo zati jaten dena da, bekaldea. Bekaldea, Hoi da, hankak esaten dena, ez? Eta hori egia esan, oain hamarkada batzuk arte oso ohikoa zen gure ingurun. Agian, geroz eta gutxiago ikusten da, baina, bueno, badagoelako konstantzi bat edo non agertzen den 15. mendez geroztik edo benetan sustatuta edo indartuta eta errotuta egontzela hori hemen. Oain aipatzeko Europan kontsumitzen den igelaren gehiengoa Indonesiako aztegietatik datorrena da. Bai, izostua. Guk hemen txorienen 2 aldiz ero, 3 aldiz prestatu ditu. Noski. Igelankak. Eta izostua. Azken finean ere bidaia eta bat eta beste, bueno, gauze da hori, gure ingurun edo gure eskualden jatea onartuta da, jaten da edo itxure badao, baino ezin dia harrapatu. Ados, izatekotan izan beharra dauke aztegietakoa eta Indonesian berdin. Indonesian debekatuta dao basatia esaten dena edo kanpokoa. Izan beharra dauke bai edo bai aztegietakoa. Vale. Hori alde batetik, beste tabu handi bat elikagaiei dagokionez txakurra. Txakurra adibidez, Europan eta Amerikan pentsa ezina da kontsumitzea jatea, baina aldiz Europa barrun adibidez Suitzan jaten da. Suitzan ohitura da. Txinan, Korean eta Kongon adibidez hori entzuna daukagu, baina bai. Eta Suitzari dagokionez, harrigarria dirudin arren katuna ere bai, jaten da, gutizia gisa dute, eta Alpe inguruan ohikoa da batipar Rottweiler arraza. Arrapasak. Txiribiton. Arrapasak hori labana sartzeko Rottweiler bat. Nik usta etxerrian jutea ero Rottweiler bategana. ideologia da, ez? Eta hemen argi eta garbi ikusi dezakegu. Bueno, beste alde batetik adibidez, insektuak. Insektuen esan genezake konzeptua elikagaietan edo elikaduran sartzearena azken urtetan bolo-boloan ibili dena da, eta batipat adituek, bai politikariek eta etorkizuneko proteina iturri bezala aldarrikatzen duelako. Hemen txorienen be, itzein izan du horren inguruan. Hori da, orduan, goazen ikusten nunden tabua edo hori, nori ematen digun pixkatola gaitzesteko edo lako bide bat adibidez. Bai. Europan eta Amerikaren zati handi batean ez dio onartzen edo behintzat nazka zaie edo bueno, ez da ohikoa. Nun den da onartua eta nun kontsumitzen den erruz, Asian, Afrikan eta Latinoamerikan. Orduan, esan duen bezala, zer aldarrikatzeu politikarik eta ditu. Munduko gain populazio medio etorkizuna hori izatea. Baino, hemen bitxikeri bat honekin lotuta ekarri dizuet zer pentsatu ekarriko diguna. Eta da, Diario Surrentzat idatzitako honako artikulu honek dioena. Urtean 453 eta 907 gramo bitarte insektu jaten ditu ohartu gabe. Hau da, txoin, kilo erdi eta kilo bitarte. Earraek, kilo urtean. Bai. Ez da bizi batean, urtean? Urtero pertsonako kilo erdi eta kilo bitarte jaten ditu. Zergatik? Eta guain zango zuen, Kontxo, ez. Korrika. Korrika. Ni korrika hau lagutan, zenbat aldiz da, zintzurrean jo sartzen zaizu eta beti hor okertuta gatzen. Bai, askotan. Bueno, zu 2 eta 3 kiloraino iritsiko za. Bueno, adituen esanetan, nekazaritza ez da inguru aseptikoan garatzen, hori holaxe da, eta ezinezkoa da barazkietatik eta irinetatik edo frutatatik erabat desagertaraztea insektuak edo izaten dena arrautzatxoak eta bar, eta logika guztia dauke. Dilista tarten, ero barazkien dana dakoan. Eta irin tarten, irinetan zenbat xomorro, irine da edo... Adibidez, guain oso modan dao arroza eta olako zerealak esaten dena granelen saltzea, bai? Dietoki batzu kontzientzi guzikin udaran hori saiestu iten duenak zergatik, arrozan arten ere xomorroa oso ohikoa delako temperaturak behin altxatzen hasten dien, Orduan, bai, hori horrela da. Nik uste nuen, lotan zaudela, nahi gabe, saltzen dira, eta egia da, kirola iten duenak, erola pixkat, korrika, bizikletan, arnazestuka da bilenak, nahi gabe ohikoa izaten da, eulin bateo, nik hortik patzau, kilo erdiraino, baina beste horretara, nik uste du baietz. Baina, bueno. Eta gero besteak denolak izkigu ez, behiarena, ami arma gehiago badao, zerrenda luze bat badao, baina, gaurko bigarren protagonistak, gure... Lehen araitza aipatu dugu, beste araitz bat handik ibiltzen da, hemen txorienen oso ezaguna duguna eta asko maite duguna, eta, arraunen jarri ninduten, bira.
bostak hor. Bat, hor. Bi, hor. Hiru, aiba luza hor. Lau, atzea. Araiz, hemen ipurdi azpin sofa baten jartzerik ez? Nahi bai. Zen bina ez? Bai, egia esan. Hora, butaka bat ekartze bai duten. Zer dago horren hemen? Eskutako babak, ipurdikoak, abdominaletako nekea. Abdominalak, agujetak, babak pila bat. Bueno, baina ondo ordainuko dizue honegatik ez? Bai, pila bat. Benetan. Eta hau horrela egunero? Bai. Eta itxasoan? Claro, itxasoan hau muitu ikenda. Ja, hoi daukerrena olatu ekinta. Bat. Tabi, hartzi jogu gora bost. Bat, hor. Bi, hor. Hiru, luza hor. Airean guaz. Ritmoa zu markatzazu? Bai. Zuri inbardizu kasu denok ez? Hoi da, oza, gaur nahi inbarriazu kasu, Etxean nik zui, baina gaur zuk nahi. Eta polikiago juteik ez? Ez, ezin da. Seguru? Bai. Venga, ba, orduen bosteko bat? Hemendik nire mirespen guztia arraunlari guztie. Hori bai da, kirolo gogorra. Sakrifikatu, Oso gogorra. 20 minutu, zer dan, intensia hortan, teina emon da, 20 minutu oso luzea da. Ez da beste kirol batzuetan, estrategia pixkata egon alda, pixka polikiago hasi, eta egurra ez hemen da 20 minutu egurrian, ez dakate beste kontrol. Hori nola konparatuko ez du ba, mendi 1 kilometroik amalau, amasei, 18 ordun loikin gabe, nola da? Hori arrasagoa da. Hor, kasu gelditzea, oine beraka erroxaunoa, gero golaka geneko behartu da, baina, bueno... Denbora aurreztu datela, begik itxitanoa eta arbaztaketako peten jo, segi aurrera. Baina, detaile... Bakoitzari berea. Detaile txikik die. Arrauna oso gogorra da. Bueno, pues oso gogorra da. Oso gogorra da. Bueno, gogorra ez da nada da, errezeta jatea izango da, hori bai ez da gogorra. Arrautza bat, honi, esan dakoa, jarri diot, temperatura ertainean, irakiten hasi da, tardatu ditu, kostatu zaio, 4-5 minutu. Eta izan ditu, beste 5 minutu hor, temperatura ertainean, plo, eta hori jarri diot, 3. Beste 10 minutu. Eta gero, pipi iten duenean, 5 falta zaizkio. Hartu eta listo ongo da gure arrozoi jateko. Hemen, arrautza, gatza ere botako dugu. Eta oin, arrautza birabiatu eta gero ura bertara. Ura, dagoeneko urtu da, izotza, kusina bani zerditan da, urtu da, baina ura otzotzotza daukagu. Eta hemen daukagu, gero hemendi pasatuko ditulako gure piperrak, tarraiskak eta gainerakoak frigitu baino lehen. Olioa, ekilore olioa, berotzen. Eta, tempura pila bat dute, ezberdinak, orduan, nik hau, hango errezeta batetik atara dut, orduan, ondo hau. Hori da. Bueno, erlijioaren arabera edo jaten dien edo kontsumitzen dien bai, edo ez, elikagaiak aipatu ditu. Hor, nabarmenetako bat edo gure ingurun aipatu genezake behintzat txerria edo txerrikia. Mundu kristauan kontsumitzen da aldiz judaismoan eta islamean ez. Guri dagokigunez, erlijioak aparte utzita. Bai, txerria bere osotasunean hartuta eta euskal kultura hartuta. Izan dena da, txerria edo txerrikia familia askoren, etxe askoren eta baserri askoren sostengu. Txerri bat hil, negun eta urte guztirako ematen zuna da, eta, esan bezala, nik uste gaina txerrie atontzen eta ez, hori ere hortiken bestelako jakik eta prestatzen ere, aditu bilatukatu zela Euskaldune. Bai, eta errezeta ezberdinak ateratzen hortik, eta esaten, legune esaten, txerritik dena jaten. Dena, hori da. Dena.
ibilkerak ere bai esaten da moduan. Bueno, hori hanbesteraino ez dakit. Gauze da azken finen, bitxikeri batekin edo lotu nahi izan deula hau, batipat Gaztezulo aldizkarin ezagutzera eman duen artikulu batek gure harreta piztu duelako, eta antza Dinamarkako unibertsitate bateko ikerlari talde batek txerrien emozioak kurrinkekin lotuz edo ondorioztatu du beraien hizkuntza gutxi gora beraz zein den, hau da, zoriontsu dien edo triste dauden edo bai emozioekin lotu ditue. Hortarako zer sortu duen kurrinka dekodifikatzeko algoritmo bat, eta horrekin lotuta, 211 txerri aztertu ditue, beraien 7.000 kurrinka soinu ezberdinekin, 7.000 kurrinka. Eta horrek bakotza zer gutxoa zer egin Bai, hori da, eta esan genezake emozioak bi saietan edo sailkatu dituela, bai alde batetik positiboak eta beste alde batetik negatiboak, noski, unibertsoa duala den honetan. Positiboan zoriontasuna eta excitazioa, eta negatiboan estresa eta beldurra. Labur bildu, zein izan da emaitza, kurrinka mutz eta leunek zoriontasuna adierazten du, da, kruin, pozi daude. Aldiz, kurrinka luz eta ozenek estresa eta sufrimendue adierazten omen due. Nik uste hau, baserrin edo ez dakit, txerria azidun orok edo ere antzeman izanen duela lan hau eta ikerlan hau gutxi etxi gabe favorez. Eta harren ikerlarik behar ditu eta ongi daude. Hau aurrera bide bat izan daiteke edo aurrera pausu bat izan daiteke olako dekodifikatzeko algoritmo eta gailuei dagokionez, baino. Zeinek ez ditu ezagutzen bere etxeko txerrian kurrinkak. Hoi da, kron, zu bazaz olako esaten den pozal batekin janakin, kron, pozi daude. Bapaten, ez dakit, dena delakoa, etortzen dela San Martin inguru hori? Ez dago hain pozik. Zerbait ez du ondo ikusten. Hori da, baina tira, oso ongi zigor. Ni tempura iten nahi nahi zeben, oso ondo zigor, irine ekarri osut, ez duzu pasatu irinetik. Gu beti teknologia berriak eta gustatzen zaigu inobatzea eta hobetzea, baina ikusten dut ondo itxatzi zaiola. Oso ongi itxatzi dela, Bai, normalen irinetik pasata hobetu itxasten da. Horratik egiten da. Baina, zigorrei gauza erdiak astu itxe zaizkionez, baina bestela izango zen holan, irinetik pasau. Piperrai bada zailagoa itxasteko, piperran erortzea arraxagoa da. Kuiatxoa egia esan, ondo itxatzi da, eta alberginian bakit ondo itxatziko dala. Alberginiari mikatz puntuak entzan nahi bauzue, gatza bota gainetik, utzi oso izerditan ordu erdi, gero hori paper batekin garbitu, eta mikatz puntuak kenduko duzu. Niri egia esan, horrek, mikatz puntu hori gustatzen zait, eta ez diotein. Hauek, ateatzen noa, eta, nola entrenatzen duten? Entrenatzailea ere ezagutu genuen, eta azaldu zigun pixkatan errekan nola ibiltzen dien, eta nola duten entrenamenduen kontu guzti hori. Mikel, zuza ardura duna guzti hauei, hauetako askori entrenamendua jartzekoa. Bai, askori behintzat, bai, denei ez, neskekin biltzen az. Hemen errekan da, ezberdintasun askori asko da, itxasuan entrenatu, errekan entrenatu. Bai, errekan gaina hemen dakaguna da metro terdiko ura dakagu, ez dago ura askoik, eta azkenian beti bare dugu, ez? Eta itxasuan beti mugimendu askoz gehiago do, olatua aizia hemen badeu, baina inoiz dizuela olaturik altxatzen, eta orduan bai. Eta han bestela ere, badakazu profundidad askoz gehiago, eta asko xamurragoa alde horretatik, biguinagoa, hau gogorragoa, ura biguinagoa. Orduan, teoria horrekin, hau Son-Goku bezala, zuek pixuakin entrenatzen zu, eta gero itxasuan jongo zate tiruen moduan, edo zer? Oidek, bai, hemen pesa batzuk izango bagenitu bezala, hor itxasuan esaten du beti pulpoa edo lagarrua hor lotuta dakagula, eta hemen beti antzeko dakagu. Eta azte gurutan baina bai jutezate, ez? Horre saiatzen zaite itxasora joan, da bertan entrenatzera. Bai, kostatzea, jende gaztiakin azkenian gurasoen beharrare bazu kotxetan muitzeko, beraiek ezin dute kotxea jarri, eta noiz ipen joten geha, oan jazailo da, temporada garaian ja beti estropadekin eta bagibiltza batea bestea, eta baina bai, negun egiteitugu alako salida batzuk. Eta hemen erranen ze gune ondan, horren beste neskakin, zema daude, gaztetan da badu afizioa, ez?
Bai, mote, hor kadete eta infantilen artean, oain, 22 lagunekin gabiltza, lautxa lupa eta egurrian gainea, egurrian. Igual ez geun espero hain goran ibiltzia, eta bai, ez dakit, kopuru politxa sartu da, kuadrilla indute, eta kuadrilla ite horrek azkenian arraunean espazu gozatzen etzu aurrean egiten. Oso gogorra da, eta orduan kuadrilla inezkeo orduan ite aurrea. Eta urte gutxi barro, Kontxa Hernani atorko da, nesketan? Hoi zaila da. Gauza asko esatia da. Lana ingo deu, baina, Kontxa barruan egotia ez da gutxi izango. Ez da gutxi. Bueno, eta hauekin, listo. Bai, beira dau niri, ez da? Ingo dio, ematen duela, nene. Lasai, kontrolauta dago. Torre, jaione, lasai. Ointxe, venga, kanpora. Listo. Bueno, hauek, koiperik ez dute zurgatu, ezerrez, Ez, oso ongi da, bai. Vale, arroza, listo. Hau pixkatu ingarbituko dut. Eta muntatze besterik ez da falta. Indar duena da, nori alga, fin moztuko. Baina, hau jaso, zuk. Ados. Bueno, nik zure arreta pizte aldea edo joku txiki bat ekarriet, lehen txerrin kurrinkakin oso motibatuta ikusi zaitotor paperen sartuta eta bazenekila, orduan animalin inguruko, galdera batzuk, bai? Ni amak esatezian, ni txikitan, beti hiltzen izan, saltzan da klasian da kasurik eta nuela iken da zer hori bai. Animaliak agertzen zienean, eskua beti zigorrak atzatzen zuen. Ea da. Bota, etx. Hau lehortu behar dut eta nori algero txikitzen, bota. Zein da mingainik ateratzen ez duen animalia bakarra? Tiktok, tiktok, tiktok. Kokodriloa. Txabal, irakurri inden. Zera, ez, badakit. Ja ikuste zaitot, parramurritzorrekin irakurri indezu. Zer irakurrikot? Bai, kabuela letxe. Bai, kokodriloa. Hau aireki bai, baina mi atera ez. Honek ezingo luke mi luzera joan gero. Giurregi doilaria, Julen, dutxu bat. Ez, ezingo luke joan ez. Bueno, hemendik aipatzeko gure gidoilari berrie Julen Gorosabel da, eta egia esan lan paregabea egiten dut, tarten ikusten duzen bezala joku hau prestatu digu. Beste galdera bat. Zein insektu du dastamena oinetan? Tximeletak. Txabal, irakurri ez du? Bai, horrela igertzen du zein landare duen gustoko eta zein ez. Hombre, zeintzuk ibiltzen dio, lorez lore. Julen, aparteko lana, baina urrengon berari gidoia ez bidali, mesedez, bale? Ugaztunetatik zeine jotzen du, barkatu mozten. Eta? Ugaztunetatik zeine jotzen du larrua bizkorren. Untziak? Zeine? Bai, txinpantzek, oso ongi, antza 3 segundo baino ez ditu gehiago behar, sexu praktika hau burutzeko. 3 segundo? Papilu, jazta, listo, bukatu da, bale. Zein da espaziotik antzeman daiteken izaki bizidun bakarra? Hori telebistan ikusi nuen. Algan korala, ero, ez? Bai, oso ongi, Zu trivia hauetako bat edo irabaziko zenuke, animaliekin lotuta baldin badago beti ere. Bueno, bai, korala. Hauek sorturiko arrefiziak hain dira zabalak, ezen estralurtarrek goitik ikusitako lehen espezia izango litzateke. Beitu. Biziri daudenez? Bitu, beste bat. Zein da ahotskordari gabeko ugaztun bakarra? Hori ere badakit. Ekiri holako gauza gustatzen eskiapilat. Jirafa. Eta zein da ahotskorda guztiak batera dituen ugaztun bakarra? Telebistako aurkezlea sana. Bai, hori da, zortzi urte txorienen daramatzana, bai, bera, bai. Hori, Zigor. Ese. Zorionak, behon deizula. Kafe bat irabazi ezu. Bueno, basuk. Azken bideo bat, agur bideo bat. Irazi oso, eta bueltan,
errezeta hau bukatzen. Horintza, lehenengo galdera. Fosuan ibilita ero ipurdik haumina daukat. Hori kentzeko nena zer da? Eskantzua eta... Ta listo? Bai, ez dago ezer konpontzeko. Katxisla. Bueno, zu txikin entrenatzaile izaltzen ibiltzez hemen, ze adinetan hasten dira hemen arraunean? Ba, 11-12 urte artean dauzkau txikinak, eta tarte hortan. Eta gero hortik gora, ba, edozein adinetan. Osea, hemendik gurasoei ero norbait egoten ma galdetze, joa, nese, mia, ez da egizakuntatu, animatuko. Animatu, kirol politia ala, giro eharrakau, eta... Ja, taldekua, gaina, arrauna bala, zerbait batzen dana, eta... Bai, edozein da gonbidatua, hoixe. Komentzitu nazu. Eta zuei espero baita ere. Eskerrik asko, zuei Hernani talde guztiari, eta etorriko da beste behin ere, arrauna. Zondo, eskerrik asko. Bakizue, Hernani Arraun elkartea. Hor, urumean. Errezeta, muntatu dut ja bat, eta da, azkenean, oinarrean arroza jarri, saltza pixka bat gainetik bota, gero. Nori alga hemendik, zuri be, hemen pixka utziko izut. Eta ero, muntatzea, hemen bakoitzak, nahi duen moduan, ero, zepa, Jaione, zer gertatzen da? Zer? Detaile, Jaione! Aitorrek esan ditez esateko ezer. Deskonformen hau ez dai. Julen, kariño, urrengoan favorez kopia okultatan nahi bakarrik. Hemen lantalde guztik irakurri omen dago eta denek zekizkiten erantzunak. Bia, gauze txiki bat ingo du, txorinea bildua eitb.eus. Planteatu itzazuzue galderak eta bidali niri, ni gero zigorri irakurriko dizkiot eta erantzunak bazuen eta nire arten bakarri geldituko dira, bale? Bueno, humorea ez dezagun galdo, garrantzitsua da eta dastatu errezeta hau etxian. Saltza beti aldamenean, nahi duena pixkat gehiago, gainetik botatzeko nik, botako nioke gehien bat gero lan tempurak eta hartu dezan. Ni zuzenen. Bai, hori. Eta hau, nik Son Gokun estiloan jangoet. Eskerrik asko gurekin izateagatik, nik oain zita dauket platerronekin beraz, nire partetik bihar arte, musu erraldo baizu. Txagal, bai, errezetan edo sartu ala, Jaione. Bale, baina ni honekin, ni bukatuet. Bueno, Jaionek esan dakoa, nik hemen pakeak egiten niko lan baduket gaur. Eskerrik asko izatearren, espero dut errezeta hau probatzea, eta nidak idan bati bezain beste gustatzea. Ondo izan, eta horren arte. Hau Hernani. Apa zigor.